Bueno, ikustez, legealdia hitz batean esan da, azkarreko ikuspuntu batetik, kalamitate bat izan dela. Eta gainaz, aurreikusi zitekeen zerbait kontutan izan da, bueno, Patxi Lopezek bere hitzari muzin eginez, Alderdi Popularrarekin bat egin zuela legealdia hasieratik, ez. Zentzu horretan izan genitun, bueno, ba, bere lehen saiakerak eta batez ere lehen aurrekontuak oso aurrekontu murritzaileak izan ziren. Gogoratu behar da garai hartan Zapatero zeola Moncloan eta Zapaterok aplikatzen zituen murrizketa guztiak hemen baita ere aplikatzen ziren, Alderdi Popularrari ere gustatzen zitzaizkiolako. Eta beraz, nik uste dut izan deula, bueno, ba, murrizketen legealdia, bai arlo publikoan, baita gizarte zerbitzuen arloan, bai osasunean eta baita hezkuntzan ere. Behin Alderdi Popularrak, bueno, bere babesa emateari utzi zionean, Patxi Lopez saiatu da ezkerreko diskurtso bat eginez egiten, baina diskurtsoa bai, baina akzioa ez.